Etorri zan barriro negu baltza, eta beragaz batera agertu ziren iparraldeko haize hotz dameiak gizadi zar ahulduai azurretaraino ikarea sartuaz. Kurutzemendik laino txapela jantzieban. Arno eta oiz sendoai buruak zuritu jako esan edurrez. Kantauriako urrugariak berde ilunez jantzirik eoazan. Baga indartzuak arkaitz gogorrakaz burruka bizian ebiltzan egunero. Kaio zuriak eundaka jira eta bira nekuzan goizetik gabera arranondoko ibai gainean. Da potorrak milaka eta milaka sare lodi handi baten irudira itsas ate edo barra ondoan uretan jarrita ikusten ziran noizean behin. Bezigutarako eretirik onenean egoazan arranondotarrak. Angelek ezeban oindino erabagi zenartu behar eban edo ez, da ezer erabakiko eban itxurari be ezegoan. Itxasorako arloetan zereginduta ebilen beti itxasoan bizizan goizeko orduetatik ia gabekoetaraino. Itxasotik kanpora Angelek ezegaz zer ikusirik ez eukala esan zeikian. Behin batean, mazteak oina zapaldu eutzalata, minez, etorri izan itxasotik etxera eta etxean gelditu beharra izan eban sendatu arte. Luzarotxo, itxasora barik. Baina, etzan alperrik egon hori ez. Arranondon, itxasorako estanari, legorrean emoten jako lana, danentzako egon oidata.